Elika ibankun gaur egun 40 familiari ematei ujatekoa hilero, eta guztira 200 pertsonatik gora dira. Hilero diru ekarpena 45 pertsona kiteigua, eta guztira 650 euro jasotzea. Halare, hilero 800 eurotik gorako gastu dazkau produktu erosten. Proiektu honek martxan 5 urte aramatza, eta hasi ginenetik produktuk 160 garestitu dira. Gunerokotasunean 20 voluntario ibiltzeia laguntzen, eta gero bilketa handitan 40 pertsonatik gora etortzea laguntzea baita ere. Datorren ostiral zapatu eta astelehenean bilketa handik egingo diteu bai zestua Azpeitin eta Azkoitin, supermerkatu ataritan, eta ekarpena egitea animatzen zaituztegu.